Astetik hemen senitu dena, talde handi baten lana, elgarrek hilako lan hori. Horren kudeatzea deia, Etxemandia eta animaleko lana zela. Eta gero, festivalak berekin ibiltzen dien balore horik, eta elgarretatze hori, hemen zirelaik laguntzen zitean Freziko ikastola, Maliri buruz izan zian laguntza bat, Iruleiko irratia eta Eskoli irratiak eta laguntzen ziztean, eta bertzeixere batzuatuk, adibidez Laurentza Ganbarari buruz, eta hola. Gogoan etxitzen dutana horiuk animaleko talde baten lana. Eta hori kudeatzen dutenek, dutela merezimendu, dutela ahal handia, eta Manean hasi, bakoitzak parteka dezala, aldaketaren koloretako brigade. Anitz horritzapen hon, usten diat alare, nomeit puskat jende gutio ibiltzen bada ere, hemengo espiritu hori bera dela, segitzen antolatzailetan. Eta generazionez generazione hori pasatzen delakoa. Antolatzaileek plazera bazitean, guk ere dena antza pasati zela, eta gure lana segituz, ardi lana segituz, festivala oberientzian, etxalde berian, bi gauzak egiten zitean, eta ez zian sekula ez dut izan enegu. Beti denak untza pasatutuk, preziatutunak hori denaktu. Ez diate egiten gauza bat dela orokortasun batean preziatu diak festivalu. Ez dut doluik hola pasatuik. Eginik, geldituik, gauzak untza duatzik, eta hori keak duguan atxitzen, eta gero besta eder bat dela magnifiko hau, besta. Hemeik, biziki, azteko hemen eta guai ere, igandeko familien egun hori, eta gaztek etortzen dira. Ez ez preziatzen dutela, baina guk hori, igandeko egun hori, familien elgarretatze hori, festivalan bururatzeko bezala, hori ere, anitz denak aztekiat. Anitz horritzapen hon, uztareko xede bat zian hori. Eta pentsatzen niantz, eta hemen zortzi urte iraundik, eta 8. urtean lehenbiziko urteko motivazioen egua bera senditzen zian antolatzailetan. Ikus mobilizien batzuekin taula, banan sendizian motivazioen belbera.